Guardion, denoi eta mil esker jarraitzeagatik hemen, kafearen ondoren ere, eta ez gelditzeagatik hor kakahuetea jaten eta anakardoak eta bazegon eskaintza. Hemen ere badugu, jakinak eta Martin Ugalde Foroak antolatutako jardunaldi honen barruan, bigarren partea edo tokatu zaigu, mahai inguruarena. Eta dakizuenez, Elkar eta Siadeko ikerketa etxeak egindako euskal kultur kontsumoari buruzko inkestaren datuak dira jardunaldi honen abiapuntua edo, bi galderarekin zenbat gara eta nondik jo. Eta gure asmoa, orain, mahai inguru honetan da nondik jo horretara, pixkat apoioa, nondik jo horretara jartzea. Lehen Josu Omezagak oso aurkezpen ederra egin du. Eta orain nik inor estulka entzuten baldin badut, kezka sartuko zait, esan du oso egoera haulean dagoela euskal kultura eta estul batek akatu dezakela jendea, beraz ikusten moduzue kontu zibili. Bildu dugu 4 pertsona hemen, lehen lerrotik ezagutzen dutena, kultura, kulturgintza euskeraz ongi, hobeki ezagutzen dutenak. Eta zenbat gara, mahai alde honetan, 4 izango dira hizketan, Gorka Arrese, Susa argitaletxean 28 urte, esan dute lehen, 28 urtez editore aritu dena, baita ere kulturkazetari izandakoa, Josean Muñoz, eskuinetara, Eusko Jaurlaritzako Gazteria, Kirola eta Kultura Sailburu ordea, 3 horiek ez, 3 gaizki. 3 bakarrik. Kultura bakarrik. Lehen beti esaten un kultura sailburu ordea eta esaten ziaten nahi besteak ere eta orain. Eta Olatzosa Elkar argitaletxeetako arduraduna eta Arantxa Iturbe Euskadi Irratiko Arratxean kultur irratsaioko gidaria eta baita idazlea ere. Hor ez dutan kasartu. Oraingoz. Ados. Abiatuko dugu nondik jo horretarantz, baina bai abiatu nahi dugula bizkate idea da, abiatzea datuen bilketa horretatik, eta galdetu nahi nizuekena da, mundu guztiak esan du datuak badirela berriak, baina sorpresa inor gutxi harrapatu duela. Lehenik eta behin jakin nahi nuke Olatzi galdetuta, Elkar argitaletxeak orain egin du ikerketa hau, zergatik egin du ikerketa hau, eta zergatik orain ere ez, orain dela 2 urte izan ziteken, edo hurrengo urtean, ez dakit hor badagon motiboren bat, edo motivazio bereziren bat. Hemen ikusten ditudan eragile askok bezala bakoitzak bere etxean bere jardunari lotutako datuak mugitzen ditugu, badakigu, argitaletxetan badakigu zer eta zenbat ekoizten dugun, zenbat jartzen dugun merkatuan, zenbat etortzen den merkatutik bueltan, zenbat saltzen den. Era hortako datuak eguneroko jardunean mugitzen ditugu, baina datu horien atzean dagoen soziologia, konportamentua, ez genuen ezagutzen datuetan. Ezagutzen genuen, bakoitzak bere intuizioz edo bere ustetan oinarrituta, egiten genituen irakurketak, aurriritzietan oinarrituta ere bai askotan, eta iruditzen zitzaigun beharrezkoa zela hori datuetara ekartzea. Neurri handi batean eta galderari erantzunez, egoerak ere pixka bat behartuta, ez da? Ikustu dut Josuk oso ondo azaldu duela, eta denok gaudela eta gatozela bat, egoera konplikatua da, merkatu ikuspegitik, beste arlo batzutaz hitz egingo bagenu, sorkuntza gaitasunei buruz eta behar bada beste irakurketa batzuk egin daitezke, baina merkatu ikuspegitik nik uste dut denok bat gatozela merkatua estutzen ari dela, txikitzen ari dela, eta gauzak konplikatuak daudela. Eta horrelako egoera batean, analisiak egiteko zenbat eta datu gehiago egin, orduan eta zorrotzago eta zehatzago egin ahal izan dingo dituzu analisiak eta azterketak, eta neurri handi batean horrek bultzatuta erabaki genuen 2016an Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako laguntza bati esker ikerketa hau Siadekoren eskutik abian jartzea, ez da? Edozein kasutan momentuko argazkia ematen du, hor interesantena litzateke, eta zergatik ez hemendik 2 urtera edo 3 urtera ere errepikatu, ez da? Josuk aipatu duen testeo jarrai horren, ez? Nik uste dut egoerak behartuko gaitula edo eskertuko dugula behintzat, maiztasun jakin batekin datuak izaten, ikusteko zein den evoluzioa, zein izaten ari den evoluzioa, eta bitartean hartuko ditugun edo hartuko ez ditugun neurri edo martxan jarriko ditugun proiektuek ere ze ematen duten, ez? Testu inguru hortan erabaki genuen
Elkarreta siadekoren ikerketa atera, eta handik aste batzutara soziometroa kulturari buruz. Datu gutxi izatetik, batean ez, bi ikerketa datuz beteetako izatera pasa gara oso denbora gutxian, bi letter jaso nituen oso denbora gutxian horren bersio soziologikoa. Eusko Jaurlaritzaren ikerketa horretan hizkuntzari buruzko hainbat galdera badaude, euskerazko liburua kontsumitzen dituzu ez holakoak, baina ez da akaso hizkuntzaren bektorean oinarritutako ikerketa bat, ez? Holakoen falta edo sumatu da kultura sailean orain arte edo eta baita ere jakin nahi nuke hizkuntzaren bektorean oinarritutako elkarreta siadekoren ikerketa honen emaitzak ikustean edo ze hotx egon den kultura sailean, zein izan den erreakzioa, ze sorpresa zarrapatu zaituzten? Ez, nik uste inor ez duela sorpresa hartu, alde batetik intuizioz jendea bazekin, da gero datuak egon ere bazeuden. Ez bakarrik soziometroarena, kulturaren euskal behatokiak urteak daramatza analiziak eta azterketak egiten, behar bada lotuena, importanteena izan diteke kultur ohituren ingurukoa, nahiko osoa da, nahiko kompletoa da, eta aurten egingo da beste saio bat 10 urteren buruan, eta aurten egingo da Euskal Herri guztian. Hor, hizkuntzaren parametroa aztertzen da, baina ikerketa honek hor parametro hortan jartzen du ardatz nagusia. Nik uste hori izan dela ekarpen handiena, ikuspegi hori zehatzearena. Beste ikerketetan badago ikuspegi hori, baina ez du hain fokalizatua eman. Esklusiboa ez ez? Behar bada horrek, fokalizatze horrek ekarri du eragina handiagoa, impacto handiagoa, gauza batutaz konturatzeko. Baina datuak alderatzen baditugu, oin 10 urteko ze horrekin, ikesta horrekin, konparatzen badugu baita ere soziometrok atera duenarekin, eta gero tartean egin diran ikerketa guztiekin, esate baterako kultura ohituren ingurukoa oso importantea iruditzen zitzaigun, ze kultura aldaketa izugarria gertatzen nahi da, eta ez da egin ahal izan 5 urtetan egiteko asmoa zeuden, baina 10 urtetara etorri da, baina bitartean panelak egin dira. Panela da 200 laguneko talde finko bat, eta horiei segimentu bat egitearena, beraz, datuak ez gaituzte harritu, ez? Baina egia da, kezka sortzen dutela, eta egia da oso importantea dela, edozein gauza egiteko orduan ezagutza politikak behar dirala hasieran. Orduan, oain ikusi behar duguna, eta behatokiko jendearekin eta egia ikusten, nola itzen genezaken elkarrekin, horrelako ikerketa baten jarraipena ikusi izateko nola txertatu egiten dira beste ikerketa guztien artean. Ez da, beste ikerketa asko daude, beraz, datuak ez dira alde horretatik oso harrigarria gertatu, ez da gizien emango duten urrengo urtetan, ze aldaketa bete-betean gaude, eta nik uste honen bentajaetako badala oso ondo uztartzen dela enkuesta soziolinguistikoarekin. Orain urte-bete, pare bat urtea aurkeztu zen, nik uste horrek ematen zula oso garbi, lehen Josuk esplikatu du, baina oso garbi ematen zula Euskaldunaren soslai berria, nolabait, nahiko sakona zan, oso sakona zan ikerketa hori, eta behar bada, garai hartan ez zian atera, handik ez zian erakarri, eratorri, soslai horrek dakartzan aldaketak, nun gauden momentu honetan eta horrek ze ondorio dakartzan. Eta honek nik uste ekartzen dula nolabait inkesta soziolinguistikoa kulturaren esparrura baitare, eta ikusten dula nola oso lotuta dauden kulturaren inguruko aleginak eta hizkuntzaren ingurukoak, eta nola datuak oso ondo josten dira bata bestearekin, onerako eta txarreako. Zuek, Gorka, Arantxa, harritu ez zaituzten gauza guztien artean, zer da harrigarrien egin zaizuena? Gorkazuk sorpresaz pentsatzen dute ez denula hartuko ere, ez? Nik zenbakietan eta ez dakat konfiantza hundik ez dut izaten, abstrakzio batzuk izaten dian, eta datu askoren batuketak eta baina pixka bat orokorkeri bat egiten dute. Asko balio diguna, jakiteko nun eta non gauden, baina nik errexe egiten dut ikusi paisajea, azkeneko 10 urtetan, 12 urtetan, 15 urtetan, liburu denda batian sartuta ikusten ditut zenbat euskerazko liburu dauden eta non dauden, eta zenbat espainolesko liburu dauden, edo frantsesez iparralde junez, gero ez. Baina berdin, irratia jartzen dudanean, dialaren moitze batez, konturatzen zea,
zein da gure paisajea, ez? Da hutsaren hurrengoa, ez? Eta telebistekin gertatzen zaigu, eta gauza guztiekin gertatzen zaigu. Ni kioskara joaten naizenean, orain danak berriako arpidunak direnez, eta inork erosten ez duenez kioskoan, nik batzutan problema ditut nire berria erosteko, ez? Eta gure hasierako asmoen artean zen, kioskoetara joan dakoan, han egon zedien euskarazko egunkaria, baina gauza batzuengatik eta beste batzuengatik, presentzia gutxi dauka, ez bakarra delako, baizik eta beste irisgarritasun modu batzuek obesten joan gehalako pixkanaka. Eta horrek darak gure paisako osoa, lehen txikia bazen, guk geuk gutxiagotu dugu, Eta orduan, zenbaki hauek ikusita, sorpresa kartzen dira ez hartzen gauza batzutan, eta polita dira, zenbakia beti da oso polita. Ematen du infaliblea dala, espektakularra, zenbaki polita, txarragatik edo nagatik, Baina, nik deskonfiantza handia daukat, niri benetan gero ez diate esaten, nolakoa dan alfabetatzen maila jendearena, nola zei hizkuntzetan alfabetatua gauden guztiok, paisajea zen nolakoa dan, ekosistemaren hegemonia nor markatzen duen, diglosia aplastantearen arazoa, alegia, gudu zelai hori, oso galdua ikusten dut. Eta orduan, numerotan horiek gauza guztiak ez da ikusten, baina politak dira ikusteko, radiografia txiki batean bezala, ematen du, zure pentsamentua jasotzen ditula birika baten radiografia izpi horiekin, zenbaki modu horrekin, badakigula nor garen, eta nire uste zenbakiak gainera asko engainatzen digutela, eta gure ekosistema oraindikan ere zenbakiak erakusten digutena, baina bastante okerragoa da, oso kontaminatua gaude, eta... Baina, zen dugu, pixka bat horri buruz, nik gauzak oso gaizki ikusten ditut. Numeroetan agertzen direnak, baina bastante okerrago. Ikusten dira, gauza gaizki, segun ze parametrotan eta ze frekuentziatik izketan aizean, merkatu aldetik izketan nahi balin bazea, produktuei buruz izketan nahi balin bazea. Nik uste realidadea, igual zu apokaliptiko alaia zinen, ez da? Uste realidadea ikaragarri ederra dela. Oso gutxi gea. Ez gaitu inorken gainatu, genekin oso gutxi ginela. Badakigu oso gutxi gehala. Baina talentu ikaragarria daukagu herri honetan, guk egunero gure lanean hori frogatzeko suertea daukagu, aukera daukagu. Gertatzen da dena zenbakiz neurtu beharreko gizarte bat sortu deula. Gizartearen estamentu guztietan asko eta gutxirekin neurtzen dugu dena. Eta horren arabera aukeratzen ditugu bide batzuk edo aukeratzen ditugu beste bide batzuk. Denok nahi ditugu jarraitzaile asko, denok nahi ditugu konplize asko, denok nahi dugu denek maitatzea. Eta nire lankide eta ala ere lagun eta konplize batek esaten duen bezala, aige egiten gizarte bat, denoi purea emateko da. Eta aztu zen duen menestra hon batek zenbat balio duen. Naiz menestra oso gutxitan jan, oso gauza ederra da eta uste mantendu beharrekoa dela. Ulertzen den merkatu ikuspegi batetik eta negozioa daukan jendearen ikuspegitik, bazakit oso irakurketa erromantikoa izatea. Eta are gehiago, kasu honetan nik adibidez daukaten lanpostu privilegiatua kontuan eukiezkeo eta seguruna zuetako asko daukazuena kontuan eukiezkeo, ez? Hori ulertzen dut, baina uste Josuren irakurketan adibidez irten inaiz ordu erdia, impresioa neukan autopsia gela beldurgarri eta hotz batean neola, dena zenbakiak non zenbat... jendeak oso gutxi irakurtzen du, euskeraz oso gutxi eta euskaldunek gainea erderaz irakurtzen dute. Ze irakurtzen dute da inporta zaitena? Nero inporta zait, ze irakurtzen duten, zergatik irakurtzen duten, guduzelaia aipatu bezu Gorka. Hau ez da guduzelai bat, indezagun ohe bat larrutan amoranteak egiteko. Osa, itzein dezagun emozio ez, itzein dezagun erraietatik ateatzen zaigun beste zerbaitez. Ze argi da hona da, eta hemen sortzaileen aldeko defensa bat ingo dut, ez hainbeste eragileena edo egitura, makroegitura honetan lanean eta indarra puzten hainbeste jenderena, eta horiek importanteak dira. Sortzailea zeren bila abiatzen da sortzeak orduan. Nik ez da oso ondo erantzuna oraindik, ez da diruagatik. Ez da diruagatik. Ez da famagatik. Izan liteke gure balidade txikiak, pixka puzteko eta horrek ematen duen bateko poxa. Balidade,
Baina zertakoa, herri honetan, beldurtu nago asko, zuk heldu, Azte maiz. Beldurtu nago asko, Josu gaipatu duen Euskaldun berriena eta potentzialidadea Euskaldun berriena ikusten, hasita gaude. Ja badia urte asko ez, oin dela 30 urte esaten zitzaigun euskal idazlei erresago idazteko kontua. Nola erresago? Noiz galdu deu zailtasunak aurrez aurre eta gogoz ezautzeko eta tratatzeko gogoa? Nun galdu gea? Nun galdu zaigu? Zeratik betu gauzak erresago? Ez, painitza zailago, ez ge askoz gehiago izango. Sortzailea libre utzi behar deu. Imaginatzen du erbent duen, hemen dauden idazleak etxean jarri, eta esaldi labur-laburrak egin behar ditut, Euskaldun berria da irakurle potentziara, hori zue pentsatu behar dezue. Merkatuan zaudete, behar bada gobernutik pentsatu beharko dezue, baina badago beste sektore bat, eta nintzat importantea, eta importanteena, eta da sortzaileana. Sortzaileak ez du ezertako balio, hartzaileik ez balin bauka. Ez dut nun galdu dugu hartzailea. Hartzailea beti izan da, txikia, gutxi, beti izan da. Oin ezin geha zira, gutxi geha, ez. Beti izan da oso gauza minoritarioa. Beti izan da oso gauza minoritarioa. Eta minoritario horrek badu bere alde ona. Eta bere irratian saiatzen geha askotan ardurak dauzkaten pertsonekin hortaz hizketan. Eta berriro esango, bakit oso ikuspegi romantikoa dela. Txikiak geha, gutxi geha, eta guk iten deuna gurean bakarrik aurkiliteken. Gurean bakarrik, eske beste ez dute gutaz hitzeiten, ez dezatela hitzein. Ez dezatela hitzein, gu baukagu plus bat, guk hitzein genezake. Gaina ematen du berez egin izela barrera bat jartzen, guk hitzein genezake beste batzuei buruz. Baina gure txikitasun hori da gure arro eoteko puntua. Utzi diazue eta... Ondo dagoela esan da, ez? Baina, demagoen azkeneko 15 urteak eta lanik pentsatzen dut. 15 urteak izan dira gure kulturaren onenak, inoizko onenak. Inoizko libururik onenak, diskoak, antzerkiak, filmak ikusi ditugu, eta horrekin asko gozatzen nahi geha, eta gure txikitasunaren ederra oso ondo dago. Baina sortzaile guztiak izugarrizko prekarietatean bizi dira. Izugarria ez, hurrengoa. Eta orduan, txikitasuna, ez dugu famagatik egingo, errakasta, eta gauza guztiak horiek egiak dira, baina prekarietatea ere bai. Eta prekarietatea horri, inoiz ez dira zenbakirik jarriko, nahiko, ez? Erizainak, landuin bat egin da, soldata bat jasotzen du, irakasle batek bezala, jasotzen du, esan goizut, nire herriko administrazioko langileak. Baina eske, sortzaileak, bere txikitasunean, eta bere edertasunean, eta tiki-tiki-tiki-tiki-tiki, hola hitz egiten azten eranean, nik uste dut, kalte oso handi bat egiten diogula, gure kulturari, ez? Mitzatzen gara zenbaki batzuk atera ditugula, zenbaki batzuk atera zaizkigula, kezkagarriak, ez? Gure merkatua, kaltetzen ari delakoan, zer esan behar dugu sortzailei buruz. Nolakoak diren euren baldintzak, egunerokoak ez ezik, inbertsioetakoak, zenbadin inbertsioetak inbertzen ditu. Datuak. Sortzaileen daturik ez dago. Ez da egin nahi bazpare. Bazpare. Intsurrekzioa erabatekoa izan baino lehen, sartuko naiz tartean, bestela... Bueno, nik ez dakit, hemen uste dut planteatzen ari dela merkatua versus sorkuntza, ez? Uste dut ekosistemaren barruan guztia dela garrantzitsu eta guztia hartu behar dela kontuan, ez? Gauza batek ez du besteak entzen, nik aspektu, Arantxak aipatu dituen gauza askokin, hau da, sorkuntza eta sortzailea bestearekin, orain Gorkak esan duen bezala, ados nago, guztiz ados nago. Ez daukat inolako kontrakotasunik, eske iruditzen zait gainera realidade bat marraztu dutela, eta realidade horri, gustatuko litzaiguke aukera izatea, merkatua izatea, realidade hori erantzun ahal izateko. Beraz, nik besteat ez dut bizi gauza bat bestearen kontrako moduan, ez da? Uste dut ekosistema guztia dela, kontuan hartu behar duguna,
eta, bueno, gero sartuko gera aurrerago, ez da? Baina, bueno, kultur politika eraginkorrak eskatzen ditugunean, sistema guztian eragingo duten politikak eskatzen ari gara, ez merkatuan bakarrik, baina, bueno, zalantzarik ez daukat, merkatuak behar ditugula, merkatua behar dugula, merkatu sendoa behar dugula, merkatu zabala behar dugula, baldin eta ekosistemako gainerako agenteak ere, berdin sortzaileak, beste baldintza batzutan egongo badira, ez da? Orduan, bueno, nik beste begi batzukin ikusten dut, esan bere osotasunean begiratu nahiko nuke, ez da? Edozein kasutan, galderari erantzune sorpresa, bueno, nik uste dut inorentzat ez dela sorpresa izan, eta, bueno, niri sorpresa ez, baina behar bada ez nuen hain balio altua izango zuenik espero, 10 inkestatuetatik 4 aipatu dute gaitasun eza edo ohitura falta, ez da? Niri, bueno, oso kezkagarria egin zaidan datua da, eta bueno, erantzun behar diogun datua da, eta horrekin batera 10% aipatu du eskaintza ez ezagutzea, ez da? Bueno, arrazoi bezala, ez, barkatu, 10% ez ezagutzea baino, ez gustagarri egitea, aski etzaiola edo etzaiola gustatzen, ez da? Nik ez dakit datu horren atzean ze produktu edo ze liburu mota aipatzen duten, jakin behar, baina horrek baieztatzen du pixka bat sektoretik askotan liburugintzaz egin dugun radiografia hori, ez da? Hau da, euskal liburugintza oso, esan dezagun, desorekatua da lantzen den tematikari dagokionean. Hau da, urtean 1800 bat titulu argitaratzen balin baditugu euskaraz, gutxi asko, titulutan erdia eskola materiala da. Ikasmaterialak dira. Eta fakturazioan, 175 baino altuagoa da, eskola materialak suposatzen duena liburugintza orokorrarekiko. Eta beste muturrean daude, beste hainbat arlo, hainbat gai, hainbat tematika, euskaraz apenas lantzen direnak, ez da? Zientzia divulgaziozko lanak direla, edo liburu teknikoak direla, eta uste dut hori dela benetan beste gabezia bat. Osea, 2 muturrak ezagutzen ditugu, gero erdian egon daiteke literatura, aurrak, heldua, gazteen literatura, bestelakoak ere bai, baina bueno, muturrak aipatzen hasita, desoreka hori nik uste dut oso nabarmena dela, eta oso kontuan hartzekoa dela, batez ere, beste muturra, hau da, ikasliburuak aipatu ditut, baina oso gutxi lantzen diren liburu horiek, ezta? Eta, bueno, iruditzen zait horrek markatzen duela baita ere sistema honen bestelako hutsune bat. Josean, zerbait esan nahi zenun motz esaten baduzu, permiso. Gauzatxo bat, ni zuek bezala aldetatakoan ez. Eta numerotan, nekez ibiltzen izena, eta gaina uste olako radiografia bat egiten danean, jakin egin behar da irakurtzen, da oso eskargarri bezan dela Josuren hitzaldia horregatik, behar badakitelako irakurtzen. Nik ez nuke jarriko sortzailearen esperientzia eta numeroen azterketa hori ez dituzke kontra jarriko, nik uste oso beharrezkoa diala. Radiografiak eta analizia dian bezala, baina gero radiografia medikoak esan berizu, haunek hau esan nahi du, edo analiziak ez dakiz zenbat datu ematizkizu, nik ez dakiz gildetzen. Hortarako dago medikoak, hortarako dago Josu bezalako medikoak hori irakurtzen dakitenak. Uste importante dela numeroak edukitzea. Eta jakitean hundigot nora gabiltzan. Horrek ez du esan nahi, horrek ez du baldintzatzen sortzailearen lana, o ez du sortzailearen lana kontatzen. Eta gero batzuk ingo dugu, numeroien gainean, errezago zeguna, begoa marraztu ingo dugu, soslai baten bila, baina nik uste numero hori importantea diala. Eta batez ere momentu honetan ikusten detena da, eta horretik ikusten zait importantea ekarpena, jartzen gaitula, pixkat, soziolinguistikaren ikerketa horrek ekarrizun bezala, beste fase batean. Fase aldaketa batean gaude oroar, kulturan, eta oroar bizitzeko moduan. Baina gure kasuan gaude erabileraren problematikan. Nik uste produzioa urtetan inoiz izan den ederrena dela, baina kontua da nola egin hori erabilgarri, eta ze kondizioetan den erabilgarri jendearentzako eta jendeak ze harreman daukan horrekin. Hori neurtzea eta hori etengabe neurtzen jutean ikusetuna dela. Gero txarra litzake, mundu horiek hartuta, editorea etorriko balitz, egile baten gana esenaz, beraz, hola eta hola egin behar duzu produktua ontarako eta ontarako.
hori ere badago, joera hori ere badago toki askotan, oso peligrosoa da, nik uste gure txikiak babestuko gaitula kezka zehaitatik, baina, bueno, nolabait pelikula baten gertatzen dena. Zukiten baduzu pelikula bat, bastakit, handia bezalakoa, sortzaile batzuk dutena beren harrikada dena, hori existitu behar da, hori egin behar da. Edo literatura universala, naizta gutxi saldu, hori oso ekarpen importantea da euskal prosarako. Orain, zu komedia bat egiten balin badezu, komedia bat, ora, atsegina, eta gero, ez balin badu inork ikusten, hori ja frakasoa da. Ikusi behar da baitare, zuk ze produktu klase egiten dezun. Eta gero esate batako, zinera ekarri eta baitare, urtetan, ez da baina igoera, baina urtetan ez bakarrik Euskal Herrian, ez bakarrik Espainian, Europan egundan problema nagusia izan da, eguneko irutik pelikula bat ez zala sekula pantalla batean iristen. Egin itentzan, filmoteka batean gordetzen zan, eta sekula etzan iristen. Hori bada problema bat. Beste gauza da jende gutxiaren gana iristea, segun ze produktu da. Bueno, nizuen egin da, numeroen azterketa hori, radiografiak eta analiziak egitea, ez dela kontra jartzen egilearen, sortzailearen kezketatik eta gero beste gauza da, prekaridadea hori. Beste gai batera pasatuko gara barkatu Gorka. Minutu bat. Guretzat oso importantea da zenbakiek esaten dutena. Eta zenbakiak beti izango dira denontzat justifikagarriak. Eta nire ustez gertatzen ari zaigun azkeneko urte luzeetan da, deno konturatu gerala, negozioaren volumena, erderazko kulturlanek ematen dutela. Eta horri ez dio inork uko egingo, ez da renuntzia egingo. Eta orduan horretan asko garatu gara, urterik urte, negozio volumen horren jabegoan edo horren ustiaketan gu geu jarri gara bete-betean. Eta zenbaki hauek hori erakusten digute. Negozio volumena hor dagoela eta gure lan egiteko moduek, programatzekoek, saltzekoek, distributzekoek, erostekoek, produzitzekoek, horra gara matzetela, zenbakiek ja erakusten diguten horretaraino. Non dago negozio volumena? Guk ez badugu horren jabetza eukiko edo guk ez badugu erderaz egiten, beste batzuk egin dute. Nik erabakitzen ez badugu, beste batzuk erabakiko den ere ordez. Guk egiten ez badugu, beste batzuk egingo dute gure ordez. Beste batzuk egin ordez, egin dezagun guk. Beste batzuk banatu ordez, banatu dezagun guk. Negozio volumena da hemen muinean dagona. Inork uko egingo ez dion kontua da. Orduan, zenbaki horiek funtsean hori erakusten digute, zein izan da gure portaera, eta hemendik aurrera ere portaera horretan ez bakarrik egon kortu gerela, azingo gera. Ze, gaur egun, kapitalismo modu honetan, ez hastea txikitzea baita. Eta orduan, non ari gera hasten, pues, hartan, hasten segituko dugu. Erderan, eta erderaren negozio volumenan hasten segituko dugu, nun eta ez ditu dugun erabaki oso tarrastiko. Horra noa, gaia aipatzen denean euskal kulturaren zenbat gara, nondik jo, zer egin behar litzateke, behin eta berriz ateratzen den gai, eta gaur ere argi eta garbi ikusi dena da, kultur politika baten falta dagoela, aipatzen da, behin eta berriz, hori olatzuk behin baino gehiagotan aipatu izan duzu, pentsatzen dute zuek Gorkakin ere inoiz olako aipamenak egon dira, zer nolakoa izan beharko luke edo, nondik jo horri begira, kultur politika hori, sortzaileak izan daiteke alor bat, ez? Arantxak aipatu duen prekarietatearen ikuspegi hortatik, ez dakit ikusten duzue badagola, ez dago, nola egin beharko litzateke? Bueno, nik uste dut kulturgintzak eta administrazioaren artean pentsatu, diseinatu eta abiatutako kulturpolitikarik ez dela izan. Epe luzerako estrategia baten barruan kokatutako kulturpolitikarik ez dela izan. Ekimenak izan dira, baina ekimen horiek ez dira saretuta egon, ez dira elkarren artean elkar lotuta egon, koordinatuta egon, eta neurri handi batean gainera egon dira legegintzaldien morrontzan. Esan nahi dut, legegintzaldiek markatzen zituzten tempusen arabera hartu izan dira erabaki batzuk, baina nahikoa da legegintzaldi hortan aldaketa batzuk egotea, berriz ere, ez dakit zerotik, baina bueno, hori aldaketak egoteko. Orduan, ez dut uste egon denik epe luzera begirako
estrategiarik, eta, bueno, bai, egia da, behin baino gehiagotan jarri izan dugu hori mahai gainean. Egia da, era berean, eta esan behar da, azken aldi hontan, gertatzen ari direla, esperientzia nik uste dut kontuan hartzekoak. Jalgi bat aipatuko nuke, esperientzia hori, azken urte hontan Eusko Ikaskuntzaren inguruan antolatzen ari diren mailak eta foroak hor hitz egiten ari da pixka bat epe luzerako klabetan. Eta, bueno, berriki, Kontseilua bultzatutako protokoloaren Euskal Herrirako garapena aurkeztu da, eta han ere jasotzen dira, hainbat proposamen eta hainbat neurri, zentzu hontan, ezta? Nik uste dut alde horretatik ez garela zerotik abiatu behar, hor badago lan kolektibo bat eginda, hainbat neurri eta hainbat proposamen jasota dato, segurazko ez da nahikoa, hori osatu behar da, hori garatu behar da, baina iruditzen zait hor badagola helduleku bat, eta bere garaian aldarrikatzen genuen estatu itun hortarako eduki batzuk badaudela dinamika horietan, ez da? Edozein kasutan iruditzen zait niri kultur politikaren atzean badagoela beste debate sakonago bat, ez da? Eta da, ze gizarte eredu nahi dugu, ez da? Eta gizarte eredu horretan kulturak ze presentzia, ze garrantzia hartu behar du, ez da? Nik uste dut kulturgintzan ari garenok bat gatozela esaterakoan eta pentsatzerakoan kulturak gaur egun daukan posizio periferiko hortantik zentralidadea hartu behar duela eta kulturak bestelako garrantzia bat izan behar duela gizarte hau egituratzerako orduan, badakigulako jakin, zenbat eta kulturan gehiago inbertitu, zenbat eta kulturan gehiago sakondu, orduan eta gizarte kohesionatuago bat, gizarte aberatsago bat, anitzago bat, gizarte helduago bat lortuko dugula, nik hori ongizatearekin lotzen dut, eta uste dut eskubide badala horrelako gizarte baten parte izatea. Beraz, alde horretatik kulturgintzak hain garbi bizi duen eta ikusten duen hori, edozein kasutan nik zalantza handia dauzkat, eragile politikoek adibidez, hori modu berean ulertze ote duten, ez da? Ia, ze gizarte eredu eta gizarte eredu horrek kulturan zer nolako posizioan ikusten duten. Eta behar bada momentua iritsi da, kulturgintzan egoerak azkenean bultzatzen gaitu eraontako analisiak egitera eta premia hauek mahai gainean jartzera, ez da? Baina behar bada momentua da kulturgintzatik eragile politiko horiek enplazatzeko kulturaren inguruan eta gizarte ereduaren inguruan posizio bat hartzera, ez da? Nik uste dut debate hori ireki behar dugula, bultzatu behar dugula eta behartu behar ditugula erabaki bat hartzera eta posizio bat hartzera honen inguruan, ez da? Ondoren, ulertzen da, etorri beharko luketela, edo horrekin batera etorri beharko luketela politikak eta etorri beharko liratekela baliabideak politika horiek aurrera ateratzeko. Ez dakite, Josean, zuen... Bai, nik badago gauza bat argi dutena buena. Joera handi ikusten dut, jende askoren handi betzuten dut, hemen ez da egon eta ez dago kultur politikarik. Irutzen zait eskapismo bat. Irutzen zait oso zilegi dela, biztandanez eta oso beharrezkoa baita ere esatea kultur politika gaizki egiten diala, edo txarra diala, edo eskasa diala. Ez dagoela kultur politikarik esatea irutzen zait barra libre. Nola ez dagoen, oso guai gelditzen zea, baina ez dizu ematen obligazioik, esateko zertan bai, zertan ez egiten ari dira gauzak ondo, edo egiten ari dira gauzak gaizki. Nik uste kultur politikak egon badaudela, eta kultur produzioa herri honetan posible dela kultur politikak badaudelako. Dudari gabe hobetu beharra, dudari gabe koordinatu beharra. Beste gauzen artean, 3 mailatan ematen dalako, oso herri konplexoa dalako administrazioen mailan, eta gero beste gauza bat, gutxinez, godo harratuta, ez? Baina azken 20. mendean, 2000. urteren bueltan, egon zan kultur politiketan alako aldaketa bat. Kulturaren plana zala, ez da gizaren zan, ordutik gauzak askoz gertuago egiten dira, eragileen gandik gertuagoko politikak egiten dira, eta egiten diran neurri guztiak daude adostuta edo hitz egin da sektoreekin. Etengabeko harremana dago sektore guztiekin. Dira editore, musikako jendea, sortzaileak, antzerkian, zinean eta bar eta bar. Hori dena existitzen ez danik esatea, nire ditzen zait itxukeria bat. Hizkuntzaren vektoreak akaso hor paper handiagoa jokatu dezaken izan daiteke galdera edo... Hori da, ikuspegi arrola izan gure politiketan, egon badaude, hizkuntza badauka beti marka berezi bat eta badauka beti lehentasun bat.
baina ez dira egiten politika bereziak euskarazko produziorako bakarrik egon iratekerak. Badakit hori batzuren joera edo ikuspuntua dela, nerea ez da, baina batzurena da, eta berbada horren inguruan eztabaidatu liteke. Ni beste gauza bat ekarri nahiko nuke hori. Zer asko hitz egiten da plan nazional batei buruz eta bar. Nik ikusten dudan realitatea da, batetik, bai hizkuntza politikan eta bai kultur politiketan politikak egin dirala. Eta eraginkorrak izan dirala eta funtzionatzen dutela. Eta behar bada konparatuta Espainiako beste leku batzukin eta Europako segun zerrikin nahiko fuerteak dirala politika horiek. Zer ez daukagu, eta hori nik uste urgente dela gure aldetik, hori ondo kontatua, hori ondo antolatua eta hori nolabait hobeto planifikatua, eraginkorragoa izan dadin eta garbiago ikusi dadin. Bai kritikarako ere, ez esaten hori numeroak saltzeko danik. Baina oso, egin diran politikak dira oso, adibidea jartzeko. Ukonduan nina daukazula, bueno, guazen hor zehatzea. Lepoan kirazul daukazula, guazen hori bereatzea. Begiletan arazo daukazula, eta azkenen galtzen dugu osotasuna. Dana oso espezializatua da. Ediziorako hau, eta gero aur literaturarako hau, eta gainera euskaraz danien hori, eta gainera iramaten da HPS-etik, eta antzerkirako hau, baina hori produzioa zitziten nahi gehanean, baina gero antzerkizarean beste hau, eta faltatzen ikuspegi garbi bat ikusteko zer indar galtzen nahian nun. Eta hortarako behar dugun gauzetako bat, eta nik uste hori urgentea dela, eta horrekin nahi hau ganean, da kultur gintza beste modu batean antolatu behar dela baitare. Ze momentu honetan, sektore bakoitzean daude 5 edo 6 erakunde edo antolakuntza profesional. Osea, zinean produzioan bakarrik, produzio independientean bakarrik 3 daude. Antzerki gintzan daude 5-6 bat. Bakoitzera dauka bere berezitasuna, baina azkenean antzerkiari buruz hitziteko orduan hitzen berezu 6rekin. Baina jarri behar dezunen hori harremanetan beste sektoreekin, eta baita ere hezkuntzarekin, eta baita ere garapen ekonomikoarekin, ezin dituzu eraman, bekera joan behar dezu, bilera bat egitea beti. Eta hori da, barruan dagoen alako, barraiatze bat egon dalako. Eta hori argetatzen nahi da barraiatze hori, Osa, nik uste oso gazkira biltzen da nitza dela, baina saretu esaten du jendeak, eta berbera ondo esaten nahi dira. Sarearen aitzakinen, guri, momentu honetan ekosistema hori saretzen nahi zegu. Saretzen bere termino propioan, alegia, euna zehatzen nahi dela, txikitzen nahi dela. Hori da bildu behar dugu gauza bat. Eta nik uste hor segitu behar dugu lanian, eta jarri behar dugu harremanetan, baina hortarako trinkotu egin behar dugu harreman hori existitzen delako. Nik bilajen hartzen balin bat, denborari gehiena, elkarte batekin, besteekin, eragile batzukin, da besteekin biltzean zehan dator. Ez da esan gongi da honik, baina ez da nik gertatzen ezin da esan. Gero ikusi beharko dugu nolain hori eraginkarroagoa izan dadin, eta nolain euskal kulturaren, eta ez nahi zai hizkuntzaren az bakarrik, baina kultura sortzaileen hortarako egiten diran politikak eta hortarako jartzen diran baliabideak ikusi alizatea modu trinkoago batean. Zegero daude elefante handiak eta horiek danak ikusten ditugu. Eta besteak gaude nolabait ere txingurrien mailan. Bueno, txingurriekin behar eguna da, txingurritegi bat antolatu, eta esan, ostia, txingurritegiak 2 metro ditu. Joder, hori jagile guztiak ikusiten du, baina dana dago oso sakabanatuta. Eta nik uste hor egin behar dugula indar berri bat. Eta gaina horrek ere ekarriko dugula kanpora beira, eta kanpora esan nahi dut ez bakarrik euskaldunak ez diranak, baizik eta euskaldun nolabaiteko diranak, edo euskal komunidadeko partaide sentitzen ez diranak, horiek ere ikusi dezaten zer gertatzen ari dan euskal kulturaren alorrian. Konpromiso handi bat hartu beharko da, orain arte hartu gabekoa. Eske bestela gertatuko zaigu, olatzek ondo esan duen bezala, kultura baztertu egin dugula, edo bazterrean gelditu zaigula, eta zentralidade oso hartuta daukatea gaur egon, gastronomiak eta kirolak. Eta hori da, gure kulturaren eta gure modernitatearen maila. Orduan hau, egiten da, egin beharko da, konpromiso handiak hartu beharko da, bai. Gaur egun, kirola dago erdi-erdian, gure gizarte pensamentuaren erdi-erdian. Ez komunikabideetan bakarrik, baizik eta asteburu osotan. Eta horren aldamenean dago gastronomia. Eta orduan, kirolak eta gastronomiak hartu dute erdia, eta denontzat oso ona da, bardin eta zoko-zokora espadan pasatzen kultura. Eta inoizko ondoen daudenean, liburuko honenak, antzerki horrenik honenak, pelikulak eta diskorik honenak egiten gure sortzaileek, ze txoko daukate, zokoa,
ez txokoa, ez zokoa. Eta hori gertatu zaigu. Ez da politikarik egiten? Nola ez da egingo? Hain xuxen ere, zerbait gertatu zaigu, zokora joateko kultura eta zentralidade bat. Igual da, gizarte ereduagatik, edo merkatua, edo kapitalismoa, edo hizkuntzari. Ez. Ze kirolak, ez du hizkuntzarik. Gastronomiak ez du hizkuntzarik. Eta hizkuntzak ez dituztenez, beren lenguaje kreatiboak dituztenez, baino ez euskerarik, edo ez gaztelerarik, erdi-erdien jarri ditugu, eta horrekin gabiltzan munduan barrena. Rekorrak egiten, aurrekaretara joaten, ez dakizare egiten, eta munduko 20 jatetxerik honen zuenen artean, 7 dauzkagu eta oso pozik gaude. Ez da posible, hori gertatu zaigu eta hori izan da, ez diote kulparik administrazio hori botatzen ahal. Ez gara ari administrazioari buruz, ez gara kultura enpresa pribatu honen ezinari buruz esan dezagun zigorka ez gara ari. Baina zer gertatu zaigu, eta evidentzia bada, kirolak eta gastronomia berdutela eta zokoratu eskultura. Zokoaren gaia aipatuta, galdetu beharra diota Arantxari, ikusgarritasunari buruz, zure kasuan entzungarritasunari buruz, ari Gorkak esan dunaren aritik, zentralidadea zer duen, nola dago kulturaren ikusgarritasuna, zure ustez, ze zoko edo txoko dauka gaur egun? Ez da egita ausartuko nahi zen ez esaten. Ez baitakit oso ondo nondik hasi, eta ez baitakit nun bukatuko eten hasitakoa nahi izaten da arazoa. Ikusgarritasuna importantea da, baina irudipena daukat batzuk uste dutela barita magikoa hori dela ikusgarritasuna, etengabe aipatzen dira komunikabideak, Josuk aipatzen ditun prentsa, telebista, beti irakurketa guztietan azaltzen dira. Horrek ez du ezen bermatzen. Gaur egun berri saturazio ikaragarria daukagun gizarte bat daukagu, mota guztietako berriak. Ez dakit oso ondo nola diskurso antolatu. Ez dut sinisten benetan komunikabide ikusgarritasunak halako eraginik ote daukan ondorengo emaitzetan. Hobe bai alabalitz askoz errezago izango litzateke. Egia da bestalde eta kontrasenkorra ematen du kultura momentu honetan komunikabideetan zokoa ez, askoz toki politiagoa daukagu apaingarria gea. Kultura beti da, ez dakit ze fenomeno gizatiar gertatzen zaigun, albistegietan lan egiten duten lankideik zurrun, zorrotz eta profesionalenek beti galdetzen dute gaurko kulturako albistea zein da, badaukazu albiste politen bat albistegia bukatzeko. Hori realidade bada, urte asko da makizki hori entzuten. Kontatzen duten munduko berri eta gero kultura berri bat politia gehatzeko. Ez da zokoa, laxo bat da, eta horrek bai ez dula bat ere funtzionalidadeik edo bat emaitzaik emateko bideik. Kirolak aipatzen zituen Gorkak, kirolen ikusgarritasun eta entzungarritasuna da, eta apoiekin eta antiaju beltza jarrita ere ebita ezina dana, ez? Askotan iten dugu ariketa erdi broma bezala, nahiko ote genukeen, edo eraginkorra izango ote litzakeen, goizeko saio bat aste, goizeko 8:10 gutxitan esanez, Ramon Saizar Vitoriak ordenadore berri bat erosi dula, bere novela berria hasteko, deno dakigu Ramon Saizar Vitoriak 10 bat urte behar ditula. Jo dezagun, egunero, 8:10 gutxietan, 8:00etan, eguerdeko albistegietan, atxaldeko boletinetan, eta 5:00etan kultura egite zaion tarte batean, emate duela Ramon Saizar Vitorian aurreapenen berri, alegia gaur ja 2 orrialde idatzi ditu, eta esaldi zoragarri bat atera zaio. Eta ez hori bakarrik, kirolaekin egiten dana, eman dezagun novela hori 10 urte eta amaitzen dunean, saio berezi bat jartzen deula, igandero 2 orduz novela hori irakur lehon batek, irakur diezaion gure entzuleriari. Nik enduke nahi, eta gaina ez dut uste eraginkorra da, nik ze kirola daukan beste gauza bat, gastronomiekin ezin dut konparazioein, baina kirolaekin zalantza handia dauzkat jendea hainbeste gustatzea ote zaion futbola edo pelota, gustatzen zaiona da irabaztea, ez galtzea, gustatzen zaiona da irabaztea, eta kulturan
ez daukagu irabaztekoik. Osa, ezin dugu, bertsolarikin dute indezue hori oso ondo, ez dago beste konparazio mailaik, ez dago munduko txapelketaik, orduan bakigu munduko onenak gehala bertsotan, ezinbestean, onenak eta txarrenak geha astez-asteko bertso saio eta bertsozale elkarten bertan esate dute, ez dala inbeste jende guten, txapelketa etortzen danen, orduan 14.000 laun denakan, aberzeinek irabazi zein da nobea baukagu, lehiakortasun hori ez dakit dan gizakion kontua, da gizarte ereduarena dan, ez dakit zerena dan. Eta kulturak ez dauka hori. Kulturan albiste bat da sari bat, kazetarientzat. Egitan da albiste bat, sari bat, denoak egunen sariek, gutxi asko nola funtzionatzen duten, batzuk borundatu bez, besteak okerragoz. Baina saritu bat balin badago, orduan ja bada kultura gai importante bat egun hortan, eta ematen da etengabe. Torun jendei sinestaraz ez dakit zein dan zein, azken baten komunikabideek ezen nahi dute, informatu, entretenitu, edukatu, hori guztiz aparte nahi dute entzule asko edo ikusle asko eduki, azken baten jolas kanpo berdinean gaude. Eta ez da hori bakarrik bultzatu behar dana edo saiatu beharko genukena. Berez egoaz gutxi izate horta, ez? Galdu naiz? Bai, ez? Bai, zinen menestraren defentsa egiten pixkate, papilla beharrean, noizbenka esfortzua eskatzen duen kontsumo hori bultzatzea, ez? Baina esaten zenunakin ez dago oso argi, ikusgarritasunak benetan horrelako aukera ematen duen, edo ez duzu argi. Ez daukat bat ere. Ez da egiten, beraz. Probatin behar da jakiteko funtzionatzen duen edo ez. Nik uste oroar garbisa mardaula edabideen, komunikabideen papera asko apaldu dala sentidu hortan. Eta liburu kritikak eta bar, edo musika kritikak, edo zine kritikak egunkarietan galdu dutela erabateko lehen zeukaten indarra. Eta preskriptore lehentzian kritikoak eta hori galdu dute, baina terreno guztietan. Eta gero, Arantxak esaten zuen hortan, badago beste gauza bat, klabe bat iruditzen zaidana, eta da, orain dagoela eta oroar dago arretaren negozio bat, eta arretaren merkatu bat dago. Eta hori oso gogor lehiatzen dena mundu bada. Eta hori, karo, nori zeri eman behar dugu arreta, danak ez izkigunean arreta horren bila. Nondik ateratzen da diruri gehien momentu honetan? Aisialditik eta intimidadetik. Orduan hor, itengabeko bombardoa dago eta globala da lehia gainea arreta lortzeko. Zertan ematen du jendeak ordu gehien? Segurazki WhatsAppeatzen eta alako kontuetan. Orduak eta orduak eta orduak. Eta hor jendeak idatzi egiten du eta irakurri egiten du. Eta hor idatzi eta irakurri batez ere erderaz egiten du. Hori esaten da nien errestasun faltarena, nik uste hor dagoela klabe bat, eta ez dakit nola konpontzen den. Eta hori esaten da nien, itun bal behar datala oso ondo, baina baldakigu zein behar den. Eta baina 6 urtetara esaten zanen, 6 urte barru nien gogean baldakigu. Jende gazte gehienak nik uste, ez dakit, eta hemen jende gazte gutxi dago, ni oso zarra naiz, baina jende gazteak itzirin beharko genuke behar da gehiago. Alde batetik, eguneroko beraien idazketa eta beraien zera, hor egiten da. Normala hori da, eta normala egiten dutena da, erderaz egiten dutena. Eta gero, euskeraz irakurtzen hastea da, ostia, gauza normal bat. Eta lehenko gunean, ez dakit, artikulotan, uste Garbine gudeak esaten zula, Euskaldunak ez daukagula alferri izateko eskubiderik. Eta Arantxak esaten duen bezala, ez dugu izango urtetan, baina berba da hortik aterako dugu harrotasuna. Baina beste jende baten gana iritsi nahi balin badegu, gauza honetan guztietan inciditu beharko da. Eta arretaren kezka hori da, arretaren lehia hori da, izugarria. Eta hor sartzen dira, fenomeno batzuk arreta lortu dutenak. Negozio izugarria antolatu dutelako, kirolaren adibidez. Jode, kirol, futbol, eta kirola ez da, futbola da, eta futbol gizonezkoena da, batez ere, eta erabat. Baina, bueno, hor daukate, esan nahi zut, jode, guk 15.000 lagun biltzen diala beken bersoari txapelketara, eta erabat nagoa doz, Arantxak esaten duenarekin, lortu dutelako formula hori ere lantzea, lehiarena eta irabazlearena, eta hori gertatzen da, 2 urtez behin 15.000 lagun beken. Bueno, San Mamesen 50.000 lagun igandero, eta gainetan atxoatzen di horrekin. Bueno, hori ez da errez gelditu diteken gauza bat. Hor dagoen gauza bat eta horrekin lehian jokatu beharko dugu. Ze gurea balin bada, gure arazo balin bada erabilera eta arreta, nola jokatu genezake gure almen gutxiekin arretaren lehia hori da horrean. Lehenko gune irakurtzen nuen, liburu frantses batean esaten zuen Netflixen aurrean eta hola, Frantzia bezalako herri batek arazo handia ditula merkatu txiki egia dalako. Linguistikoki txiki egia dalako. Esan nun dauden gu.
Bueno, hori dira eragozpen nagusiak. Mundu hortan gaudelako. Arretaren ekonomia batean, lehia hori gainea globala da eta jendea ekarrin behar dugu. Errezagoa da esatea zer egin genezake, nola eragin genezake produzioa zei balin bagea. Ez produzioaren kalidadeaz, por supuesto, baina gauza produzitzearen kontuaz, baina iristearena, erabilerarena, hori aukitzen duzu jendearen borondatea. Eta jendeak esango dizu, hori nire denbora da, eta nik ikusiko zer egiten duten horrekin. Datuetan ikusi duten gauza bada, izaten da, Euskaldunak ze irakurtzen dugu euskeraz, ze irakurtzen dugu erderaz. Lehenengo gauza, Euskaldunak irakurtzen dugu euskeraz eta erderaz. Eta beraz, irakurtzeari eskaini genezaioken denbora banatzen dugu gutxienez bi hizkuntzetan. Eta numeroak jetxe egiten dira, gutxienez bi hizkuntzetan. Irakurtzea bera ere oso zaila dago mundu honetan, ze dana dago entretenimentu askar hortara. Badago hemen herri honetan kutxa bat, anuntzio egiten zituen alen, esanaz, zer nahi dezu bihar, hori da, nik uste oso sintomatikoa daukagun desastre ekologikoaz. Zer nahi dezu bihar, esan nahi du, zure desioa apurtuta dagoela, hau erikitzen dezuneako, zu jakin aurretik eman dizutela, zuk nahi omen dezun hori, algoritmoen historia hori guztia oso peligrosoa da, eta batez ere gu bezalako jendearentzako, baina hor bizigea. Ezin dugu esan, apartatu gaitezen algoritmoen mundutik, egin dezagun Netflix existituko ez baliz bezala. Ezin dugu esan ez dara herri hontan, etorkinak etortzen denean, euskera eskatu behar dugu, jakinik herri hontako jendeak, 4-3, ez dira euskaldunak inundik ere, ez da aztarnik ere. Hor bizigea, eta horrekin egin beharko dugu. Eta itemalin baditugu, beretako aldaketak sortu behar olin baditugu, eta horretik esaten gure sektorearen trinkotze zera bat, behintzat antolamentu berri bat bilatu behar dara, zegero beste faktore asko ere erabili beharko ditugu. Esate bat eskolarena. Eskola, eta niretzako daturik, mingarrienetako bat, estadistikantzan ikustea nola 16-24 urteko jendearen irakurketa maila zen, ez da gizia mailatakoa, 60 edo, eta gero urrengo adin tartean, alegia, jaisten zen, 100%. Eskola bukatzen da nien, bukatzen da hizkuntza eta bukatzen da irakurketa. Bintzat, euskarazko irakurketa. Baina beste alde batetik esaten duzu, eta gure irakasleek ze transmititzen dute kulturari buruz, edo irakurketari buruz, edo euskaraz irakurtzeari buruz. Eskatu behar diegu gure irakasle gaiei, irakasle izango dian horiei, edukitzea irakurtzeko ohitura minimo bat, kondizio bat bezala. Hori planteatzeko prest gaude? Eta esango nuke ez bakarrik hizkuntzaren kontuan, irakurketaren kontuan. Irakurtzeko pasioa. Edozein pasio, esan berko nuke. Balu, ez dakit, landarekiko pasioa, edo txakurrekiko pasioa, pasioren bat ez daukanak ezingo nuke irakasle izan, baina fuera, nahizta amaikatea 10 esamin batian. Baina, hortarako hori egin genezake, baina eski hori gabe transmisio elementu klabe bat, ez daukagu. Beste bada sare sozialak, badago beste problema bat, eta aztertzen da hemen erabilera digitala eta hola. Baina ez da, konversazio hori, eta ez dakigu nola aztertzen den. Jendeak erderaz egiten ditu bere solazze horiek, eta gainera irakurketa ere, iruditzen zait, ni ez nez gaztea, eta ez dakit gehiagia asunto hortaz, baina irakurtzea ere sareratu edo partekatu egiten den esperientzia badala. Neri gutxi, gazte batek esaten zian, eske espalin bazea oso euskal mundukoa, esatea, irakurtzen nahi naiz, ez Uxu Alberdiren liburua ez da guai, ze ingurukoek Uxu Alberdi zindan ez dakite. Orduan, ez dezu partekatzen, espalin bazea gotortzen, nolabait espalin bazea lerratzen mundu jakin batea. 40.000 horretako parte ez bazara... Ez du funtzionatzen, ze jendeak irakurtzen du, gero esan alizateko irakurridet, ez dakize, gustatzen zait, eta partekatze hortan euskerazko produktuak azeltasun handiagoa daukate. Izan zuten musikan garai batean, gutxiago dute bain, eta hor ere gertatzen nahi da, bersolariekin gertatzen nahi dana, eta oroar gertatzen nahi dana, klase ertainek desagertzen nahi dira. Edo paurezia dator, edo momentu oso altua daude. Gero, berri txarrakek, 10.000 lagun biltzearekin, oso gauza puntuala da, baina beste bat belde batetik oso gauza harrigarria da. Ostia, holako iketzen sekula gertatu. Eta diek euskaraz egiten dute, baina berri txarrak da. Eta dia holako 2-3 gehienez, eta literaturan 2. Eta handiak, zenbat goia izan ditu? 10. Eta hurrengo pelikula hizkuntzetan ingo dute? Gaztelaniz. Bai. Eske hori da kontu, hurrengo pelikula gaztelanez ingo dute? Hor dago koska. Ez dago koska hor. Bai. Ez. 100% erdalduna gera. Deno. 100% erdaraz alfabetatuta gaude. Deno. Gero, batzuk elebidun dira. Elebidun horien artian,
beste batzuk euskaldunak dira. Baina euskaldunak horietatik gutxi batzuk alfabetatuak dira. Eta gehiengo bat ez alfabetatua. Hor dago, koxka. Bai, 30 urte badaramatzagu epel eta apal. Ez daukagu benetako hizkuntz politika bat geure buruari behartu behar dioguna. Erdaldun hona da, kulpa. Euskaldunek ez dakateia kulparik, zanpatu batzu dira. Erdaldun hegemoniko. Erdaldunak ere bagea. Gure praktikatan eta gure sortzaile praktikatan askotan. Gure erdaldunak, ehuneko alfabetatuak. Eta euskaldunak ez dira euskeraz alfabetatuak, erderaz alfabetatuak. Euskaldunik ez da existitzen apenas. Zan nahi dudana da, ehuneko erdalduna gara. Ez aldatu egin behar dugu konzeptua. Lehen esaten genuen, euskalduna gara. Ez, gu girana da erdaldunak. Eta erdaldunotatik, euskaldunak ere bageran elebidun batzuek, alfabetatzen baina oso bajua daukagu. Utzikeria eta arduragabekeria izugarri handi bat dugulako urte luzetan. Eta iritsi gara, orain, epel eta apal, zalantza egiten, euskalduntza eta alfabetatze masibo kanpaina erraldoi batzuk antolatu behar ditugun ez bakarrik administraziotik baita ere, enpresa pribatua implikatuta buru belarri. Ze bestela gureak egin du. Ze, hizkuntzek, hobe gudu zelai batean jokatuko espaldute, baina diglosia hori da. Oe zelaian horretan, hizkuntzek borroka egiten dute. Hau zabaltzen dudanean, irratian, entzuten dut, aukura edo bestea, eta mugitzen dudanean, gerra egiten dute oe zelaian. Horiek alakoxeak dira. Euskaldunak oso gutxi gera Euskal Herrian. Baina eske gainera interneten, ez Euskal Herrian interneten, ez utzaren horrekoa, gutxiago. Bueno, baina gutxi gera, baina euskaldunak egin behar dugu transia, oa zelai hortan transia, eta hori asumitu beharko dugu? Asumitu behar dugu, konpromiso handi bat hartuko degula, ez badegu geure burua hilko erdaldunok. Gu erdaldunok, euskaldunak ere bageranok, konpromiso handi bat hartu behar dugu, erdaldun guztiokin batera, egin dezagun, izugarrizko euskalduntze eta alfabetatze kanpaina bat, urrengo 15 urtetan. Gu erdaldun guztiok hartu behar dugun konpromiso izan beharko du, ez euskaldunek. Gu erdaldun guztiok. Nik uste Josu Mezako oso ondo esan dula lehen. Horatze zerbait esan behar zuen barkatu, Ez, nik uste dut argi dagoela zerbait egin beharra dagoela tasa horiek igotzeko, euskaldun osoak behar ditugula, baina baita zaleak behar ditugula. Euskaltzaleak behar ditugu eta kulturzaleak behar ditugu. Uste dut zaletasun hori gabe, autokonstienterik egin gabe, normalidadearen barruan oso zaila dugula, gainerako hizkuntzetan daukagun aukera eta daukagun eskaintza kontuan hartuta ez baldin badugu autokonstiente bat egiten, autopolitiko bat egiten euskararen aldekoa, uste dut oso zaila dugula eta hor urtuko garela, ez da? Orduan alde horretatik, lanketa ez da bakarrik gaitasun kontu bat, hizkuntza gaitasun kontu bat, hori ere bai, eta inkestak nabarmen utzi du gainera hor zeregin handia dagoela, alfabetatze kanpaina berri bat egin behar dugun edo zer bultzatu behar dugun, baina hortaz gain, nik uste dut, zaletzea oso garrantzitsua dela. Eta, alde horretatik, argi izpi bat emateagatik pixka bat testu inguru zail honi, lehen aipatu dudan protokoloaren Euskal Herrirako garapenak jasotzen ditu zentzu hortan proposamen batzuk, hezkuntza formala eta ez formalari begira, irakasleak motivatu eta motivatu bakarrik ez jakitun izan eta hori transmititzeko gaitasuna izan dezaten eta abar, eza? Orduan, nik uste dut hor, inzidentzia handia egin beharra dagoela. Irakasleak eta beste edozein ardura, egitura honetan ardura desberdina dauzkan, izan diteke herriko liburuzaina, liburu saltzaileak, kultura teknikariak, eta pasioa behar dutela da, soldata horren daukate pasioa eta daude prekario. Eta besteak itxura danez, esaten dezu ez daukatela pasiorik, baina soldatak dituzte. Nik ez esan ez daukaten pasioik eta beharko luketela. Hegemoniak zapaltzen gaitu, eta gero gabizte guztia ere iruntzitara daukagu. Eman diezai egon buelta pixka bat. Ze dana usten dugu iruntzitara, alegia, merkatuaren legera,
zenbakietara, salmentara, erderara, hegemoniara. Orduan, iruntzitara daukagun hau, konpromiso handi bat hartu behar dugu, adibidez, euskerazko kulturaren legea egin dezagun, behingoagatik, euskerazko kulturarena, ez kulturaren legea, euskerazko kulturaren lege bat idatziko aldegu noizbait arau batzuk, ez bakarrik idaz ditzagun, baizik eta onartu ditzagun eta bete ditzagun. Dana, nik oso estetikoan ez, nik ez dut kulturzalea edo euskal kulturazalea izan nahi legez. Ekosistemaren kontura usten dugu. Uste kontra jarriko naizela, ateratzen bali bada. Noski jarri behar kontra, hori da, eta beste batzuk alde, ezke orain, dena daukagu kontra, eta kontraren alde jarrita gaude. Hori da kontra. Nik uste hori. Ez, ados nago. Nire ikustean bi nostalgia ikusten dizkizut. Bata da euskaldun gineneko nostalgia. Baina euskaldunak bizitza osua eta bere osuan euskera zingo dutenak ez daude. Ez daude eta gaina, asko ez dugu nahi. Bizigea ez daude. Eta ez da horrela izan. Joseanek, a ber, ez da hitzen. Egoera hortatik abiatu behar dugu, eta gaina egoera hori aberasgarria ere bada ikusi behar duguna da, nola azturatu behar dugun. Ez da galera bat euskaldunok erderatan ere bizitza. Baina horrek esan nahi du, gure denbora ere ematen dugula gauza horietarako, eta gure harreta ere ematen dugula gauza horietarako. Zendiak leporatu ni nostalgikoa nahi nik ez egiten dut, erdalduna garen non, gehienoak garen non momentu honetan, eskaneko 15 urteetan, euskal kulturari ederrenaren sortzaileak izan gara. Nostalgikoa ez nau, bakarrik remontatu nau 15 urte. Eta erdaldunak gara, erdaldunok egin dugu hori. Nien hau remontatzen duz. Zatik esaten dio bire buruari erdalduna naiz? Ni erdalduna naiz, alfabetatuago nago, gezurra da dirudi ere, alfabetatuago nago espainolez, euskera espainol. Eta zure euskalduna komplejatua da, kenduzkiozu komplejoak. Esa diozu, fuera komplejoak. Nik uste dut, betiko eskenetatik aparte jartzen baldin bagera, legin bat egiten baldin badegu, ausartagoak izango gera akzioa. Ze orain artekoak ez ote digun nahikoa ondo eman. Ni orain arteko egindakoa zarro nago, baina erretiratu egin naiz, ze uste dut, igual beste era batera egin beharko lituzketela gauzak. Ez nire erara orain artekoak bezalako xe. Uste dut, mejorak egiteko, distantzia bat hartu behar degula eta batzuk erretiratu lehengo modura egindako gauzek, behar bada, ja ez dikutela konfuzionatuko. Horregatik nik iruntzitara jartzearen kontu hau esan nahi dut, igual kontzientzia hartu behar degulako ez gerala euskaldunak. Dena gerala aurrena erdaldunak, eta gero pixka bat euskaldunak. Eta gaina gutxiengo bat. Eta azpatira azten horri, neurri edo itun edo gauza drastiko eta importanteak pentsatzen horren alde, itoko gera gure erdalduntasun ederronetan. Inoizko erdalduntasun ederrenean, euskarazko libururik eta diskorik onenak egiten. Gero txanda egongo da jendearentzako galderak egiteko. Galdetu nahi nuke, Josu Amezagak aipatu duen gai zehatz bat ez dugu landu eta uste dute berak garrantzia handia eman dio datuetan eta ikusten zena zen pixkate kezka edo galdera ikur horren portzentaje handi bat hartuko lukeen datua litzatekena da euskaldunek batez ere gaztelerazkoa kontsumitzen dutela, ez? Esaten zuen Josuk, kultur kontsumoa Europa restandarretan hartuta ona da Euskal Herrian, ez? Portzentajeak hor goialdean, ez? Sailkapen horren goialdean zeukan Euskal Herriaren barra hori, baina barra horren barruan, ez? Aipatzen zuen, portzentualki diferentzia handia dagoela, ez? Euskaldunek askoz ere errezago jotzen dutela gaztelerazko edo frantsesezko kontsumora eta zailtasuna aipatzen dute ezintasuna, aipatzen dute ez dutela ulertzen ezberdintasun portzentual horretan arreta jartzearen. Ez dakite nola ikusi duzuen zuek datu hori, badagon hori. Segura asko hortan faktore askok eragiten du, ezta? Baina lehen esaten nuena, oso autu konstientea behar dezu erabakitzeko, nik literatura euskaraz irakurriko dut.
datu bat emango dut. Garbine Ubedaren aipamen hori, ez? Euskaldunak ez du alferra izateko eskubiderik, eta alferrak ez du modurik euskalduna izateko, ez? Horreko zerbait. Eta gero, ze testu ingurutan ere mugitzen garen, ezta? Esan nahi dut, lehen aipatu dut, urtean 1800 bat titulu ateratzen direla euskaraz, kendu ditzagun erdiak eskola materiala da, eta horregia hartzaile jakin hori badauka, baina merkatura edo argitaratu eta merkatuan jartzen ditugunen kopurua 800 bueltan edo gutxiago izango da. Kontuan hartu behar dugu, Estatu Espainiarrean urtero 85.000 titulu argitaratzen dela. Barbaridade bat. Eta euskarazko 700-800 hoiekin konbibitu beharra daukate. Eta Estatu Frantsesean antzeko zerbait gertatzen da. Gutxiago da urtean argitaratzen duten titulu kopurua, uste dut 70-75.000 tituluren bueltan ahituko diala, baina beste horren beste gertatzen da. Beraz, beste hizkuntzetan, eta bueno, horre gehitu behar zaio inglesa, momentu hontan, uste dut, merkatu zabal hontan, ireki hontan, edozein hizkuntzatan liburu bat etxean jasotzeko aukera duzula, inglesekoa barne, beraz, testu inguru horretan, euskarazko liburuaren aldeko autua egitea, gustut, oso zail gertatzen dela eta datuek erakusten dute. Horren gainetik egongo direla errastasunak eta bestelako faktore batzuk, bai, dudarik gabe, faktore askok eragiten du hortan. Baina uste dut oso testu inguru komplikatuan eta zailan aurkitzen garela. Eta beste horren beste, internet munduan. Esan nahi dut, momentu hontan aipatzen da, ez da, errexea daila momentu hontan edukiak edo bestelakoak internet bidez edozeinek bere txikitasunetik ere zabaltzea, ez da? Lehengoan Jamarikin hontaz hitz egiten pixka bat eta berak aipatzen zidan, ez? Ikusgai edo zer jar daiteke momentu hontan, baina ez horregatik ikusgarri, ez da? Eta nik uste dut internet munduan, mundu digitalean ere, antzeko arazorekin aurkitzen garela. Ez da bereziki azpimarratu den puntu bat hau ikusgarritasunarena esan nahi dut, lehengo gaira bueltatzen naiz pixka bat, baina azterketan, baina nik uste dut bere biziko pisua daukala eta zeresana daukala gertatzen ari den honetan guztian. Guk erakusleihoak behar ditugu, guk posgoragailuak behar ditugu, jende horrek jakin dezan gutxienez zer dagoen. Baina ikusi nahi ez duna da itxuik sakonena. Baina nik uste dut, Inglesa musika entzutera behartuten gaituzte. Ez da belarriak erne jartzen ditugula. Kontua da, ikusi nahi ez duena... Eta zu nahiko zenuke euskeraz kantuak entzutea behartzea, Gorka? Ez dut esaten behartu, paisajearen parte dira. Ni joaten nintzenean taberna batera, normalean musika inglesez da. Nik ez dut esaten haien ni behartzen dutenik. Hegemoniak, hizkuntza hegemonikoak behartu iten gaitu. Ez kamareroak behartzen nahu inglesez entzuteran, inglesezan behar diat kamareroak. Musika kentzeko askotan. Musika kentzeko, volumena jaisteko. Bada erra bat ez zensuratzea aldera bezketa, volumena jaisteko. Baina hegemoniak jartzen du hori. Ez da kontua... planteatzen ari zaretena, Gorka ari zaretena planteatzen, zu planteatzen zabiltzenaren laburpena, litzateke merkatuaren esku ikusezin horri korrektoreak jartzearen idea bat, ez? Hortaz? Ez du renunziatuko negozioaren zati handien. Nik uste, erabileraren arazoa dugu. Erabileraren aurrean legeak ezer gutxi lezake. Ze jendea nekez behartuko duzu hau edo beste egitera. Eta hain zuzen, moldatu beharko dugu modu askoz, lausuago batian eta askoz enamoratu behar dugula jendea nola bait. Baina esaten da, eta nik arrazoi ematen diote olatziz, motivazioarena klabea dela. Baina ikusten nahiana datu horietan da, badagola Euskaldunaren gaur egungo solraian, eta batez ere gazteen artean, motivazio hori ez dela existitzen, apenas existitzen dela, edo aulagoa dela. Alde batetik, elebiduna dira, eskolatik bakarrik jasoa dute hizkuntza, bizibia inguru fisiko eta inmaterial erdaldun batean eta sakabanatuta. Beraien mundua ez da euskalduna. Behartuko ditugu ez da egin nola. Ez da euskalduna. Horien motivazioa ez da izango guk bizi izan duguna. Hemen bildu gehan ona.
Guk bai deno daukagu motivazio bat eta antzeko oso antzeko ibilbide bat. Baina jende hori nola erakarri motivazio hortara. Ba igual linburtu egin behar dugu nolabait. Eta hori lortuko da, edo ez da lortuko, ez da erraza izango, baina ekarri beharko ditugu beste modu batea. Eta nik uste lortatik ikusgarritasuna badala klabe bat, guztietara. Baina ikusgarritasuna badala klabe importante bat, jende horrek ikusi dezan zer dagoen. Eta hortarako egin behar ditugu guk ere, oroar, euskal kulturan alako pakete batzu jendeari esateko, bira, hau aizea galtzen. Eta berba da, erakarmen hori egin beharko da, txikitik eta txikiaren zeatik. Osa, azkenean, gastronomiaren ator pixkat izorratzeatik, baina tomatea hemen ez da egiten izugarrizko produzioa. Zein bere izan dute? Tomatea oso berezia eta oso garestiagoa nahi zuena, baina tomate hori da kalitatea eta ez da izan. Ez da izan batean funtzionatzen duen, baina getariko ez da ginungo tomate erostearena bihurtu da beste gauza bat. Ze produzioan ezin dugu kompetitu, eta ez dugu sekula kompetituko. Eta jende hori ikarri behar dugu beste modu batea. Gure oain arteko estrategiek ez dute balio. Zein zuzen, jende hori esaten nahi dena da, hori eskolak eman zidan, eta eskolatik ateatzen izenean ez da zer jakin nahi. Eta gero dago beste faktore bat, jende askoren artean, eta ez bakarrik gazteak, zuk esaten zen unagatik, elebidun izate hortan kontzientzi falta bat badaolako, euskal produktua da beste produktu bat. Horren, konbentzitzen bani manau hartuko dut, baina bestela, eta prezioaren datu hori importantea da, ez? Bueno, niretzako, nik berdin losi dezaketu euskeraz edo erderaz. Ez dute guk badugu joera hori euskaraz berdin euskaraz erosiko dut. Hori jendeak ez dauka, hori galdu da. Hortik abiatu behar dugu, hori rekonozitzetik, hori gertatzen ari dalako. Eta beraz, jende, euskaldun berriaren multzo hortatik abiatu beharko dugu beste modu batea, ze motivazio politikoa etortzekotan gero etorriko da. Hizkuntzarekin nolabait maite mintzen balin badia, maite mindu edo interesatu edo. Eta bukatzeko, alare badago datu bat niretzako importantea dena. Eta ez nahi soziologoa beraz ez dakit hori aztertzen. Baina, iruditu zait oso nabarmentzekoa, jendeak esaten dura, nik ez dut euskaraz irakurtzen zailtasuna dauzkadalako. Edo ohitura falta edo zailtasunak. Ni horrek asko lasaitu nindun. Ez dakit zurikeria da jendearen aldetik. Baina hor badago zerbait handik mantentzen dena. Ze jendeak esan zezaken, ez dut euskaraz irakurtzen, pelmada bat irutzen zidalako, txokokeria bat irutzen zidalako, aspergarria irutzen zidalako, garai batean zinen gertatzen zen bezala. Uste bezin espainol? Jo, ni pa Dios, osea, ke horror. Eta euskal ziren ere gertatzen zen. Euskaraz alfabetatutako jendeak euskaraz irakurtzeko zailtasunak dituela, nekez ikusten dut hori positibo irakurtzeko modua. Hezkuntza aldetik, kultura aldetik ulertzen dut zer. Berekoa, nolabait izatea, bere bizkar jartzea. Osea, nik ez dut irakurtzen, baina arazoa nerea da nire zailtasunagatik. Errezago litzakenien, ez, nik irakurriko nuke, baldin eta zerbait ona eskeniko baliate. Hori, ikustea oroar, eta hori zuzionetak ere esaten du, jendeak esaten du, kulturari kasu handiago egin beharko litzaioke, kulturak zentralidade handiago beharko litzateke. Gero galdetzen duzu, zure praktika kulturala zein da, baina ez da txarra jendeak hori esatea. Eta inkesta ere azaltzen da, ez? Gorde dezagun hori. Itun hori, dorai gorde dezagun, ze bestela, sartzen balen bega beste zurrun biloan, joia, lesbale, ez dakit zeritan, kalian entzun iten dana, hori galduta gaude. Horren ikuset hori, ez dakit nola mantentzen dena. Olatz, Aratxa, zerbait. Baina drastiko bai, serioagoak, pixa. Arantxa, Olatz, zerbait. Zuk ikusi zaitut ez esaten hola alden buruakin, Arantxa. Ni denbora guztian nahi nahi zazatzen. Altera ez daukat argumentuik, ez daukat, nik uste eta arriskatu beharra daukagula, ez da inbeste lege kontua, politika, itunen kontua, oso eszeptika naiz kontu horiekiko. Uste norbeak bere esparru txikitik, jake txikiagean onartu dezagun, bere esparru txikitik eman dezakela gaur egun ematen deun baino desentez gehiago. Eta hartzaileak enamoratu esatezun Joseanek, erakarri, ulertu hazi zegaltzen edian, pixkanaka, txikinaka, berkoitugu 250 urte gehiago, baina 250 urte gehiago iraungo deuz. Desagertu, Bueno, bazpau merezi, desagertu ingo geha, eta zer, Edo ez, zergatik txikitasunean eta enamoratuz eta milduratuz eta zergatik horiek bihotzerako baliago dirute, baina igual bururako edo praktikarako ez hainbeste. Denak beharko ditugu, milduratu bai, nik ez dut esaten politika bat zehatzago, zorrotzago, drastikoago egiteagatik
liluratzen ez danik segitu behar, eske, ematen du, bada bat, edo ez denak egin beharko ditugu, eta hemen, egin beharko dugu, hitzarmen eta hitzoiek ematen dute guztiz politikoak direla, baina egin dezagun, konpromiso handi bat hartu denon artean, eta denok egin beharko ditugu aurrerapenak, mejorak, hobekuntzak eta sakrifizio handiak, baina egin beharko ditugu denok, eske hau egingo bagenu, nola esaten da, behartuta sentituko lirake eta orduan usatu egingo ditugu. Esan dute behartzen, irapate guztietan, iztun froga bat pasatzea, eta zein usatzen dute? Orduan, kontua da, egin behar ditugu ez bakarrik frogak baizik eta aleginak eta erabaki irmoak, sendoak, zorrotzak, idatzi onartu eta zate. Ez froga bat pasatuta literaturzale kopurua 10 urte barru hasiko da ikaragarri, jarri dezatela. Ez naiz horretaz ari, esan nahi, politika batzuk egin beharko dira, ez milduramendua, gure txikitasunat, horrek ez digu bai, horrek ere bai, horre bakarrik ez. Ni bat natorre. Olatzek, azken aipamena eta gero galderen txanda hasiko dugu. Horrek ere bai, baina horrek bakarrik ez esan nahi dut. Limurtzea zari gara. Bai, uste dut bakoitzak dagoen lekutik ardura hartu behar dugula, bakoitzak hemen dauzka bere eginkizunak eta bere funtzioak ekosistema horretan, eta bakoitzak ahalik eta ondoen egin behar duela berea, ez daukat eta ahalik eta ondoen egiten dugun neurrian joango gara pixka bat ekarpen bat egiten, eta hori beharrezkoa da, baina nik uste dut horrekin batera beharrezkoa degula ekosistema osoa kontuan hartuta eta eragile bai zibilak, enpresak eta politikoak, instituzioak denok elkarrekin jardun behar dugula epe luzera begirako eta estrategia luzerako neurriak hartzen. Ituna dan, berdin zait zer den, baina era hortara funtzionatu behar dugula, zalantzarik ez daukat, gainerakoan ahituko gea, gure irradiazio almena, txiki-txikian azten, edo behar bada txikitzen gainera. Eta salto bat ematekotan, eta uste dut, egoerak garbi erakusten duela beharrezkoa degula salto kualitatibo bat, edo batera egiten dugu, eta batera diseinatu, pentsatu eta adiatzen dugu, edo bestela, uste dut, benetan garai direnak baino oraindik zailagoak ikusiko ditugula. Galderen txanda helduko, eskerrak emango izkiogu, txaloa joko dugu, airea mugituko dugu pixka bat. Esker, lagun. Galderen txanda duzue, esku altxatu eta mikrofono hauxe bera helduko zaizue. Orduan, lasai altxa dezakezue eta lasai galdetu. Erantzunen bat daukan norbaitek? Zamen, zenbat aurpegi ezagun eta zenbat aurpegi isil. Hor, bai. Bai, eta aspalditik ari gara mai gainean jartzen gertatzen dana da, ez dala heltzen inora. Hau da, lehen Olatzek jalgi aipatu genezake aurretik geuk eta beste foro batzutan egon dira proposamenak mai gainean. Proposamen hori zein da, lehen aipatu dudan bezala, ulertzea ekosistema bat dala, Olatzek behin eta berriz esaten duen bezala, kulturgintza, euskal kulturgintza, eta gabezia batzu dituela. Lau esatearren sorkuntza era sistematikoan lantzea, plaza fisiko eta virtualak bertoko produkzioarekin betetzea, komunikabideen bitartez araztea, hemen egiten duguna, guk egiten duguna eta transmititzea. Hezkuntza arautuan, zein ez arautuan eta etxe giroan. Eta lau proposamen horiek ez ditut asmatu orain, aspalditik daude mai gainean. Eta askok onartzen ditugu. Inork ez dio kontra egin horri. Eta gaur hemen egin dira interbentzio batzuk, zentzu horretan. Eman zaio garrantzia ikusgarritasunari, irismenari, transmisioari, esaten dugu sorkuntza ez dagoela krisian, aspalditik ari gara esaten hori ez dela arazoa, euskal kulturan. Nora doaz proposamen horiek? Zergatik ez ditu gaintzat hartzen eta ez ditu mai gainean jartzen eta eztabaidatzen, ez? Kulturpolitikak, hemen kulturpolitikak noski egon direla. Asimilazio erabateko kulturpolitikak egon dira,
Frantzia eta Espainiaren aldetik, batez ere Nafarroan, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberuan, oso nabarmenak, eta EAen, zeina estan bakarrik euskal kulturaren aitzindaria, emaitzek ez dut eman behar duguna, biztakoa da, evidentea da, eta onartzen ari gara, gaur ari gara hemen onartzen hori. Arazoa zein da, orduan? Arazoa da, ez garela jesartzen, eta zeratik ez gara egongo beken, joxan, zeratik ez 6 urte, zeren bildur gara? Zeratik ez? Ez dut ustenik orain errua bota diezaiok egunik, kulturgintzaren atomizazioari esanez, ez, antolatu zaitezte zuek bestera batera gurekin harreman eukitzeko, zergatik? Zergatik, igual 19. mendetik aldatu ez diren erakunde publiko batzuk aldatu behar dira. Igual alderdi politikoek ulertu behar dute beste kultur eragile bat direla eta nik dakidala kulturgintzatik inork ez die aitzindaritza, ez gidaritza eman, igual hori aldatu behar da. Osea, hemen jente pila badago eskuzabalik eta esanez, jesar gaitezen nahi duen orok denak batera. Euskal Herri osoan, osotik etorrita. Ze arazo daukagu horretarako? Hemen 4 urtetik 4 urtera kultur politika deitzen dien horiek aldatu egiten dira? Edo ez? Ez dira inbezke aldatzen. Nola ez ez? Nola ez ez? Bai, aurreko legegintzan ditik ona ez da aldatu eta PSS egoenetik ez da aldatu. Behin eta berriro nik eta nabarmendu nahi dut hori EAeko politika dela. Eta euskal kultura hortik gehiago ere badela. Nahi nuke hori azpimarratu, baina parkatu, zutzea, baina eske proposamenak behin eta berriro ari gara egiten. Behin eta berriro azkeneko 10 urteetan, foro askotan, eta hildo berean doaz, ez dakit? Nik uste politikak, lau urtetako ziklo horiek, dagozpena hori dira, baina lau ezkadia 5 dira, baina ziklo horiek egotearena nik hori defenderatuko da, uste importantea dela aldaketa horiek egotea. Kultur politiketan aldaketak ez dira hain fuerteak. Behintzat, sorkuntzari edo kultur produzioari dagokionean. Eta nik uste oroar literatura edizioan dela, edo antzerki egintzan dela, edo zinema egintzan dela, badaola jarraikortasun bat, azkeneko 3, 4, 5 legealdietan. Eta joten dela hori muitzen poliki-poliki. Hain zuzen ere askotan legebiltzarrera esaten dute, ez zuek jarraipena besteik ez dazu egiten, jarraipena autu bada, kasu honetan. Eta uste hori egiten dela, eta aldaketak egiten direna jendearekin hitz egin da, nun zehatu behar da, nun aldatu behar da, ze gauza berri jarri behar dian, eta bat. Beraz, ez dut uste 4 urtero zerotik hasten danik oroar kultur politika. Egongo dira gauza nabarmen batzuk, eta badao egia da, politika ikusteko modu batean, eta politikari batzuena da, nik zer egin dezaket, nerea dela esan dezaketana, eta hori, inbergo nuke presio sozial bat areagotu gertatu ez dadin. Hain zuzen jarraikortasuna izan dadin norberaren ekarri hori baino importanteagoa. Hori batetik. Bestalde batetik, esaten duzun, ez dakit, halako bilkura izugarri hori, nik ez dakitena oso ondo da ulertzen hori nola antolatzen da, zein den horren zensoa eta horrez ekarriko luke. Bilerak egiten dira etengabe, eta sektorearekin etengabe daude bilerak. Beste, ez dakit, halako asamblea general batin beharko litzakela, horrezik komainak eztabaidatzen. Zein ikon behar duen, euskal kulturak, euskaraz egiten den kulturak bakarrik bere propioa behar duen mai hori, edo euskarak egiten den kultura guztia zaigea, edo EAen, berdintzen. Eta Espainian badugu horrela egiten, ikusi beharko genuke hizkuntzarena noaino iristen da. Ze gauza batzuetan oso mistoa da, eta oso eztabaidakoa da, nun sartzen dugu, guztizko arteak, musika ez daukanean letrarik, eta antzerkiaren alderdi asko, eta asko. Beraz, nik uste zailtasuna, planteamendu horrek ez daukala 4 puntuetan, dauka horrek egikaritzan. Eta problema ez da bekera jutea, problema da astero bekera jun behar badugu. Eta kontua da, horrelako superasamblea bat mantendu daiteke iraunkorrean zer ekarriko luke. Eta nik hori ez dut ikusten dakarri, ez dut ikusten nun dagoen horren eraginkortasuna. Gaina 6 urte egiten mundu aldatuko da, oendik eta askoz gehiago. Gafa batik eta bizigean zorrunbiloa batik. Orduan, nik itunaren arzun problema hori ikusten da batez ere. Eta nik izaten jendeak beste modu batean antolatu behar degula harreman hori sektorearekiko, eta sektoreak barrurako, eta sektoreak sektoreekiko
nik sektoreak antolatu behar duela, hori ezin duelako erakundeak egin, ezin duelako erakundeak esan horrela eta horrela antolatuak behar dezue. Hori norberak antolatu behar du, baina atomizazio hori ikusi behar dugu arazo bezala. Eta nik uste atomizazio hortan kontuan hartu behar dugula, momentu honetan, Euskal Herrian alor askotan, euskeraz egiten diran gauzak izan dezakete da alargo lidergo bat. Eta zinea da kaso bat, eta nik uste talde hortatik ze hauek, Moriartikoak orain erderaz itearena ez dator goia irabazi dutelako, lehenago dizeukaten asmo hori. Baina jende horrek, eta Hotelmok edo Kisik edo hauek, erderazko zinegilekin batera bizi dira, programa askotan daude elkarrekin, eta horrek eman nire baita ere alako aitortza bat, ez dira mundu bat aparte, ze aparte egon izan barera oso horrez zokoratuko lirateke, oso horrez baztertu litazke, eta hori ezin dituzte baztertu. Ze Euskal Herrian gertatzen nahi da zinerik interesgarriena euskeraz gertatzen nahi da. Eta daukate aitorpen hori sektore guztiarena. Nik uste hor, nastura hortan eta mundu nazi hortan ikasi behar dugula aurre egiten. Ez geha gain, ez geha gazti, geha, gurea bezalako gola batean anfibioak edo mutanteak, ez dakit. Baina mutazio hortan ikasi behar dugula. Eta horren, atzera bueltatu nahi bat, bildu gaitezen, euskeraz egiten dugulo bakarrik, jende asko egiten du euskaraz eta erderaz, azteko. Jende asko dago erderaz egiten duena, baina euskarazkoekin kolaboratzen duena. Jende asko dago, hizkuntza ez duena bere jardunaren ardatz nagusi, bere jarduna hori dalako. Beti du ardatz, hizkuntza, bere da. Baina beti daukat kulturan, eguneroko bizitzan, zen izango lirateke kongresu horietara edo bilkura horietara edo bilduko genituzkenak. Eta hori izango litzake lehenengo ez da. Batzuk, baina euskerazko kulturaren legea egin beharko genikek ez bestela munduan beste egingo. Bai, euskarazko kulturak izan ditzen tresna, giltza batzuk, ateak ireki izateko. Legeak da arazo. Legeak ere bai, legeak presupuestoak bideratzen dituzte, presupuestoen bitartez akzioak egiten dira, eta akzioen bitartez gauzak artikulatzen dira. Noski baietz, legea ez da ezeren giltza, baina legerik eza, giltzarik ez eukitzea. Ordan, euskarak egiten gaitu munduan berezi. Bestela, trenak egiten segi dezakegu, eta munduko izango gara berdin, orain bagera munduko. Erderaren bitartez gara munduko. Baina euskeraz inork ez du egingo bertsotan, munduko nila gara eta txarrenak. Euskerak ere behar du euskarazko kulturaren legea, bai, zertarako, behar duelako tresna bat artikulatzailea, presupuestablea eta gau akzio asko egiteko eta indarrak dinamizatzeko, noski behar dela legea. Legeak ez du zertarako denak ditzagun, baina kasualia da hizkuntza guztiak legeak dituztela, eta kultura guztiak legeak dituztela. Euskarazko kulturalek ez zekan legeak. Eta, lege hori gimeztu bezarrez den. Ez legearekin bakarrik egingo dugu hori, baina legea ere behar dugu, eta ez dugu egiten. Gauzak dira arazo, baina behintzat ez dezagun esan legeak ez duela ezer konpontzen. Ez dena beharko dugu, baina legea ere bai. Beste galdera bat pentsatu txiko dugu tartean, norbait baldin badago, galdetu nahi duna, zerbait, denboraz kanpo gaude, baina motz egindako galderak, erantzun motza izango dula, promesa egiten dugu, bostok. Bai. Galderaren bat. Ezin dut erantzun bere galdera? Erantzun noski. Laburri tema duzu hori zen konpromisoa. Lehen bezala hori ere mai gainean jarrita dago. Kulturreko sistema batean dago sortzaileak, antolatzaileak, edabideak, transmisioaz arduratzen direnak eta saleak, hoiek. Parte hartuko lukete. Euskal kulturarentzat estrategikoa zer den mai gainean jartzen, eztabaidatzen, adosten eta gauzatzen, hori da proposamena. Prozesu kooperatibo bat. Baina espaldikoa da, zeratik ez dugu horrela egingo. Eta behar bat, 6 urte esan dut esatearren, igual behar ditugu 2. Hemen oso jente prestatua dago horrelakoak antolatzen, eta beken antolatzen dituzte diru publikoarekin. Etengabe antolatzen dira horrelakoak.
kooperazio maila batera hurbiltzen hasi beharko dugu. Ze, atomizazio hitzak erabiltzen ditugu, eta hori da zerbaiten seinale, eta da kooperazio maila bat oraindik nola esaten da, ez degulako mamitu sustraitu, baina kooperatu beharko dugu. Ze batzuek sentipena dute, urrun daudela, batzuk besteen gandik, ez? Eta Josuk egiten zuen gero, irudi grafiko sentzile hori, nola denok batera ari geran disgregazio edo urruntzen motivazioan, lurraldean, nortasunean, eta kompaktazio baterako eta premia badaukagu, kooperazio neurri batzuk kompromiso batzuk hartu beharko ditugu denen artean, eske bestela, disgregatze hori, kompaktazioaren ahuntze hori, behar ez gertatzen, ari da eta gertatu, areagotu da. Kooperatu beharko da, dineznik, Beste galderarik ez badago, edo olatz zerbait zen? Ez, nik uste dut benetan ekosistema horren parte diren eragile guztiek eta instituzioak eta alderdi politikoak barne sartzen dituz, argi balute eta ados bageunde kulturak bestelako zentralidade bat izan behar duela eta gizarte eredu horrekin bat gatozela ados gaudela, eta nik benetan zalantza ditut erantzuna alde guztietatik hori horrela denik. Hortan ados bageunde, nik uste dut metodologian eta egiteko moduetan asmatu beharko genukela. Gaur egun hori gainditzeko moduak egon behar dute. Gehiago iruditze zait, benetan, lehen aipatu dudan, ia benetan gizarte eredu hori eta ia kulturari zentralidade hori emateko borondaterik dagoen edo ez dagoen. Eta benetan sinisten dugun hortan edo ez dugun sinisten. Edo apaingarri garen edo beste zer garen. Eta behin galdera horri erantzungo bagenio eta arduraz erantzungo bagenio, iruditze zait bestea aspektu tekniko badala eta asmatu beharko genukela horri erantzuna ematen, ez da. Txalo mordo bat, zuentzat ere, galderengatik, eta lau izlari gehi, Akinin eta Loreak itzini. Hemen txelukatuko dugu eskerrik asko, Gorka, Josean, Olatz, Arantxa, Inigo eta Josuri, zuen hemen zuen argumentazioak eta ekartzeagatik, zuei ere bai etortzeagatik, jakin ezazuen urrengo jakin zenbakiak jasoko dula, jardunaldi honek eman duna, eta gehiago beraz eztabaidak segiko du. Mi esker.